Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, Eugenio Uribarren Lasagak zinegotzi karguari uko egitea eta ordezkoa Vicente Ignacio Etxeberria Iriarte izendatzeko proposamena. Eugenio Uribarren Lasaga zinegotziak idatzia aurkeztu du, adierazi zinegotzi karguari uko egiten diola. Hauteskunde batzorde zentralari jakinarazi behar zaio udalbatza honen ustetan nori dagokion zinegotzi kargu berria. 2019ko maiatzaren 26an izandako udal hauteskundetan Euskal Alderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Baskok hautagaitzaren zerrendan 9 zinegotzi izan ziren hautatuak. Hortaz, zinegotzi hautatu berria zerrenda horretako hurrengoa izango da, 10. Vicente Ignacio Etxeberria Iriarte. Horiek horrela, alkatetzak honako proposatzen du. Lehenengoa. Eugenio Uribarren Lasaga zinegotziaren uko egitea onartzea abenduaren 7tik aurrerako efektuekin. 2. Hauteskunde batzorde zentralari adieraztea udal korporazio honen iritziz, zinegotzi ordezkoa dela Vicente Ignacio Etxeberria Iriarte. 2019ko maiatzaren 26ko udal hauteskundeetan Euskal Alderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Basko EAJ-PNV-ren zerrendako 10. hautagaia izan zena. 3. Erabaki honen berri hauteskunde batzorde zentralari jakinaraztea. Interbentzioak, Anduska. Lehenik eta behin arratsaldeon osoko bilkura honetara etorri zareten guztioi, mai honen bueltan gauzen guztioi, atzaldeon. Eugenio, atzaldeko lehenengoko hitzak zuretzako. Benetan, plazer bat, urte guzti hauetan gurekin hementaldian egotiagatik, udaleko EAJ-aren izenian, eta albuan gainera daukotzu Arrasateko EAJ-aren gure lehendakari Xabaitza, uste dut baita Arrasateko EAJ-aren izenian mila esker, bihotzez eskerrak, gurekin indozun lanagatik, taldean gurekin egotiagatik, eta jarraitzuko beti zurekin gaz, eta bezarka daundi bat, danon partez. Mila esker. Besterik, Kepa. Eugenio, atzalde ondan hoi, gehien bat zeuri, eskerrik asko, gurekin indozun lanagatik, indozun esfortzu guztiagatik danonok gustora egoteko zurekin egon garen bitartian, eta aportau diguzun guztiagatik gure partetik ere, zorionak gurekin egin duzun ibilbidaren gatik, eskertuta gauz zure lankidetzaren gatik, eta espero dugu hemendik eta aurrera, alik eta hoberen egotea, eta osasuntxu, eta posik, eta bizitza ondo joan da izula. Venga, mi esker. Víctor, bai. Buenas tardes a todos y a todas. Y Eugenio, ya sentimos que tengas que dejar esto, con lo bien que lo hemos pasado. Se te echará de menos en la comisión que presido. Esas tertulias para quitar hierro al asunto antes de la comisión han sido muy gratificantes y desearte una pronta recuperación, mucho ánimo y que tenemos pendiente una comida, acuérdate de ello. Venga. Osondo, hain puntua boskatzera, bai, ez da, Ana? Boskatu inbida, bai, puntua boskatzera pasatuko gara. Puntuaren alde? Hau batez onartzen da. Onartua gelditzen da. Bigarren puntuan, 2022ko azaroaren 8ko bilkurari dagozkien akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean inork ezer ez baldin badauka, onartutzat ematen dugu. 3. puntuan, Biteri eta Laubideko aparkalekuen esparrua ustiatzeko administrazio emakitari dagozkion 2023 urtealdiko tarifak finkatzea. Proposamen eguneratua aurkeztu da 2023ko ekitaldiko tarifak finkatzeko, Laubideko aparkalekuen gunea ustiatzeari dagokionez. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Ustiatze tarifak onartzea Biteri eta Laubideko aparkalekuetan, zeintzuk indarrean egongo diren 2023ko ekitaldian, ulertuta tarifak direla gehieneko prezioak aldi horretan aplikatzekoak. Aurreko tarifak jakinaraztea
Oraingo esleipendunari APK 76 aparkalekuak aipatutako ondoriotarako. Puntuaren gainean, badago zerbait esatekorik, Eba? Bai, eta sistemak biztaratu du Arrasaten aparkalekuen arazoa larria dela, eta gure ustez biteri-laubide aparkalekuak konponbidearen parte izan daitezke. Horregatik, aurrekontuen emendakinetan proposatzen genuen gure herriko aparkaleku arazoaren azterketa bat egitea, baina gure proposamena eta ikuspegia ez denez onartu aurka bozkatuko dugu. Besterik? Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. Hemeretzi baiezko eta ezezko bat. Onartua gelditzen da. Laugarren puntuan, Arrasateko herrigune historikoa eta Rabalak erabat birgaitzeko plan berezia berrikustea. Bigarren jendaurreko epealdian jasotako alegazioei erantzuna ematea eta azken dokumentua behin betiko onartzea. Tokiko Gobernu Batzarrak 2022ko uztailaren 21ean egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean ontzat ematea Arrasateko herrigune historikoa eta Errebalak erabat birgaitzeko plan berezia berrikusteko dokumentu berria, bigarrena, eta dokumentua jendaurrean jartzea. Jendaurreko epealdian 3 alegazio idatzi aurkeztu dira. Bestalde, aldeko 4 txosten sektorial jaso dira. Bigarren erakusketa publikoaren ondorioz, dokumentuan sartu beharreko aldaketak egin dira. Aldaketa horiek 3 motatakoak dira. Akatzen zuzenketak, alegazioetatik eratorritakoak eta Ministerio de Asuntos Económicos y Transformación Digital erakundearen txostenetik ondorioztatutakoak. Aldaketa horiek ez dira funtseskoak. Horiek horrela hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, Arrasateko herrigune historikoa eta Errebalak erabat birgaitzeko plan berezia berrikusteko prozedura dela eta Tokiko Gobernu Batzarrak 2022ko uztailaren 21ean hasiera batean ontzat emandako bigarren dokumentuaren jendaurreko epealdian aurkeztu diren alegazioei erantzuna ematea. Bi, behin betiko onartzea Arrasateko hirigune historikoa eta Errebalak erabat birgaitzeko plan berezia, azkeneko dokumentuaren arabera. 3. Dokumentuaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari. Dagokizon erregistroan gorde dezan. 4. Indarrean sartu dadin Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa eta dokumentuaren hirigintza araudia. Puntu honetan, badago, norbaitek zerbait esan nahi du? Onartu ematen dugu. Bosketara pasatuko gara. Puntuaren alde. Puntuaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 5. puntuan, udaletxeko presentzia kontroleko sistemaren hornitzea eta mantentzea adjudikatzeko barne hartzen dituena bai software maila, bai fitxaketa terminalak, esleipen proposamena. Udaletxeko presentzia kontroleko sistemaren hornitzea eta mantentzea kontratatzeko prozedura irekiaren kontratazio maila 2022ko azaroaren 2an bildu zen. Ikusirik, zerbitzu teknikoek egindako txostena, memoria teknikoak aztertzen dituena, eta ikusita automatikoki zehaztu daitezkeen adjudikazio irizpidei dagozkien puntuak eta emandako epean aurkeztu dela beharrezkoa den dokumentazioa eta bermea, kontratazio mailak ondoko hau proposatzen du. Bat, Premion Digitek enpresari esleitzea, udaletxeko presentzia kontroleko sistemaren hornitzea eta mantentzea. Barne hartzen dituena, bai software maila eta fitxaketa terminalak. Hornidura, 62.996,55 euro bez barne, 3 hilabeteko epean. Mantentze zerbitzua, 6.050 euro urteko bez barne urtebeteko epean. 2. Kontratu honen arduraduna izendatzea. Sektore publikoaren kontratuen 62. artikuluan aurreikusitako funtzioekin. 3. Enpresari jakinaraztea, esleipinaren jakinarazpena jaso eta hurrengo 15 egun baliodunetan udaletxean agertu beharko duela administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren exekuzioan parte hartuko duten langileei Madril eta Bartzelonako metalaren merkataritzaren lan hitzarmena aplikatuko zaie. 5. Esleipen honen iragarkia eta kontratuaren formalizazioaren berri kontratistaren profilean argitaratzea. Interbentzioak?
Ez, onartutzat ematen dugu. 6. puntuan, Arrasate udal lorategi eta berdegunen mantentze zerbitzua esleipen proposamena. Arrasateko udal lorategi eta berdegunen mantentze zerbitzua kontratatzeko prozedura irekiaren kontratazio maila 2022ko azaroaren 23an bildu da. Ikusirik zerbitzu teknikoek egindako txostena, memoria teknikoa aztertzen duena, eta ikusita lizitatzailearen proposamen ekonomikoa eta emandako epean aurkeztu duela beharrezkoa den dokumentazioa eta bermea, kontratazio mahaiburuak honako hau proposatzen du. 1. Presera Espeña enpresari esleitzea Arrasateko udal lorategi eta berdegunen mantentze zerbitzua. 919.676,58 euro bezbarne 4 urteko epean. 2. Kontratu honen arduraduna izendatzen da. Sektore publikoaren kontratuaren 62. artikuluan aurreikusitako funtzioekin. 3. Aipatu enpresari jakinaraztea esleipenaren jakinarazpenan hau jaso eta 15 egun balioduneko epea igarota, 5 egun izango dituela udaletxean agertu eta administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren ejekuzioan parte hartuko duten langilei, Arrasateko udaleko lorazaintza zerbitzuari atxikitako langileen eta zerbitzuaren enpresa emakidadunaren arteko akordio kolektiboa aplikatuko zaie. 5. Esleipen honen iragarkia eta kontratuaren formalizazioaren berri, kontratistaren profilean argitaratzea. Puntu honetan, badago interbentziorik? Bai, Eba? Bai, behin baino gehiagotan esan dugu zerbitzuak publifikatzeko aldekoa garela, ez dugu partekatzen zerbitzu publikoak kudeaketa pribatua izatea, ondorioz puntu hau bozkatzeko eskaera egiten dugu. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde. Puntuaren aurka. Zuek danok alde. Eba, puntuaren aurka. 19 baiezko eta esesko bat. Orduan, aprobatuta gelditzen da. 7. puntuan, hitzarmena sinatzeari onespena ematea, Arrasateko udala eta Gipuzkoako botikarien itxaro, taitor, mesedez. Eskerrik asko. Hitzarmena sinatzeari onespena ematea, Arrasateko udala eta Gipuzkoako botikarien elkargoaren artekoa, gizarte zerbitzuetako onuradunei, farmazia zerbitzua eskaintzeko 2022. Arrasateko udal plenoak 2010ko maiatzaren 6an egindako bilkuran erabaki zuen hitzarmena sinatzeari onespena ematea, udala eta Gipuzkoako botikarien elkargoaren artean, etxeko laguntza zerbitzuko erabiltzaileen artean, botiken erabilera optimizatzeko programa garatzen duena. Gaur egun hitzarmenak indarrean jarraitzen du. Hala ere, botikarien elkargoak informatu du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailarekin gaia luze aztertu ondoren lortu dutela hobekuntzak ezartzea. Hitzarmenaren helburua hauxe da, Arrasateko udaleko gizarte zerbitzuetako erabiltzaile sorgarrienek botikak egoki erabiltzea, euren ziurtasuna eta eraginkortasuna bultzatuz. Kreditazioa duten farmazien artean, onuradunek askatasuna izango dute nahi dutena aukeratzeko. Finantzaketari dagokionez, farmaziak eta Eusko Jaurlaritzako Osasun Saila izango dute ardura. Udalak ez du inolako ekarpen ekonomikorik egin beharko. Horiek horrela, Garapen komunitarioaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengua. Hitzarmena sinatzeari onespena ematea Arrasateko udala eta Gipuzkoako botikarien elkargoaren artean, gizarte zerbitzuetako hainbat erabiltzaileen artean, botiken erabilera optimizatzeko programa garatzen duena. 2010tik gaurdaino indarrean izan den hitzarmena ordezkatuz. 2. Alkate udalburuari gaitasuna ematea hitzarmena sinatzeko. 3. Erabaki hau Gipuzkoako botikarien elkargoari jakinaraztea. Puntu honetan, interbentzio hori badago, ez dago, onartutzat ematen dugu, beraz, eta 8. puntuan, Arrasateko udalaren iruzurraren aurkako plana onartzea. Europako Next Generation funtsen arira eskainiko diren berreskuratze eta resilientzia mekanismoko funtsekin finantzatutako proiektuetan beharrezkoa da erakunde parte hartzaileen kudeaketa prozedurak eta kontrol ereduak egokitzea. Parte hartzen duen erakunde erabakitzaile orok iruzurraren aurkako neurrien plana izan behar du. Dagozkien funtsak aplikatu beharreko arauen arabera erabili direla bermatzeko eta deklaratzeko. Bereziki, iruzurra, ustelkeria eta interes gatazkak prebenitu, detektatu eta zuzentzeari dagokionez.
Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Honestea, iruzurraren aurkako plana eta planari dagozkizon eranskinak. Puntu honetan, badaukagu zerbait, onartutzat ematen dugu, 9. puntuan 2023 urtealdirako udal aurrekontuak onartzeko proposamena. Udal gobernuak orkestutako 2023 ekitaldirako aurrekontuen proiektua aztertu eta eztabaidatze prozesua burututa gero, informazio batzorde bakoitzari dagozkizon partidak eta gorabehera nagusien azalpenak emandata gero, barne antolaketaren batzordean adostutako prozesuarekin aipatu proiektua diktaminatu da udaleko osoko bilkuran gaia jorratzeko. 2023ko ekitaldirako aurrekontu orokorren proiektua 39.656.755,74 eurokoa da. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, hasiera batean onartzea 2023 ekitaldiko aurrekontu orokorra, barne hartzen dituen dokumentu guztiekin. Bi, espedientea jendaurrean erakustea, interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzat jotako erreklamazioak aurkeztu ditzaten, 15 egun balioduneko epean. Iragarkia argitaratzen denetik, Gipuzkoako aldizkari ofizialean. 3. Espedientea behin betiko onartzea, erreklamaziorik jaso ezean aurrekontuaren aurka. Interbentzioak, Anuska? Bai, atzaldeon berriz be. Urtero bezala, osoko bilkura honetan, urteko azkenengo osoko bilkura honetan, betik ekartzen ditugu urrengo urteko aurrekontu proposamena pleno honetan onartua izan dadin. Kasu honetan, 2023ko aurrekontuak aurkezten ditugu udal gobernuak. Eta egisa esan urtero esaten duten bezala, dano dakigu aurrekontu hauek diezela plangintza edo tresna ekonomikoa aurrekontuak barkatu. Diezela, entzuten dotor, markatu. Plangintza ekonomiko bizisa dela, tresna biziba dela, non danok ezagutzen dagoen bezala, oreka mantendu behar duela aurrekontuen oreka legea betetzeko, eta bai sarrerak eta bai gastuak ekidituz, eta baitza aurrekontuak pixkat ematen dagoena, ematen dagoena da sail bakotzeko zer nolako plangintza burutzen da, proiektatzen da 2023ko. Guzti horiek bakoitza bere partidakin. Nez eta bizirik egon eta urtian zehar askotan osoko bilkura honetara ekartzen ditugun aldaketa desberdinak. Nik 3 hitz erabiliko ditut gure aurrekontuak, gure udal gobernu honek aurkezten ditugun, definitzeko eta defenditzeko. Lehena, zuhurtzia, urtero hitz egiten do zuhurtziaz, ambiziotsua, badakite oposizioko taldeak uste prentxaurreko bat egin dezutela eta non ez direla ambiziotsua esaten dezuten, suposatzen dut betaurreko desberdinak imegiratzen ditugu aurrekontu hauek. Eta erantzunkizunez egindako aurrekontu batzuk dira. Baita, karri ditut. Urtero bezala, udal gobernu honek zuhurtziaz egin ditugu aurrekontuak. Kontziente gara ondion ziurgabetasun testu inguru batetan gaudela. Legealdi hau, gainera izan da legaldi bat zaila, izan da badakit gaudela 23koa hitz egiten, baina dira aurrekontu batzuk non legealdiko azkenengo aurrekontua diez. Itxen dau pixkat legealdiak borobiltzen dau, udal gobernuak aurrekusitako proiektuak borobiltzen ditu, eta oraindik gogoan daukagu, pandemia bat izan dugu, aurten Errusiak Ukrainien baditzu dau, guzti horrek baita ekarri dau presioen igoera, lehengaien igoera, danok nabari dau, gasolina igo da, gure etxietan kalefazioa igo da, energisa igo da, hori herritxarra nabari dau, eta udalak baita nabari dau, dauko proiektu asko non kostuak igotzen diren, hornidera kostuak igotzen diezen, eta guzti hortaz kostiente gara. Horregatik uste dugu, izan bar dela, zuhurtzia, betik izan dan moduan, baita da, karakteristika bat udal gobernu honetan aurrekontuak itxerako orduan. Baina baitza ausardia puntu batekin. Kostienteki ausardia eta zergaitzik hori. Baita ambiziotsuak, guretzat ambiziotsuak dira, nire betaurreko larroz hauekin, guretako ambiziotsuak dira aurrekontu hauek, bai, zergatik. Egin duguna da, alde batetik, legealdi honetan, azkenengo 2 legealditan proiektututa geneuzkan, udal gobernuak aurrikusita geneukan proiektu guztiok horiek borobiltzera joan gara,
Eta ja, hasi gara pixkat, ibilbide bat, etorkizuneko arrasate begiratzen baita. Ze duela 8 urte, 2015an, gu udal gobernu bezala sartu ginean udal honetara, amestu genituen proiektu batzuk, eta besteak beste, eta gisa da askotan hitz egin dut, eta askotan hitz egin dut oso arro gauzelako, eta oso posigazelako gure bi proiektu izarretaz, diesen bezala Kulturola, eta Juan Arzamendi musikatxea. Eta dieselako proiektu batzuk, diesela onak, arrasatear guztiontzat, eta 100 proiektu batzuk amesten genitxulak, 8 urte berandu hau, egisa da bitxartian arazo ezberdinak egon diesela, baina errealidade diesela. Danok ikusi ditugu gure bisekin, danok, ibili gara danokan pasiuek, bai Kulturolan eta bai Juan Arzamendi etxean. Eta egisa da, uste dugu baita, 2023an ere sartu ditugula, pintzelada batzuk, ambizio hori jarraitzeko, etorkizuneko arrasate bat begiratzeko, proiektatzeko, lantzeko, eta nola ez, esan duten moduan, erantzunkizuna. Urte hau, dano dakigun bezala, legaldiko azkenengo urtea da, 2023an maiatzen izango ditugu hauteskundeak, eta udal gobernu honek jarraitu dezake, edo ez. Eta uste dut horrek ere konpromesu bat erakutsi behar duela, gaur-gaurko zauden udal gobernuari baita ere, zuhortziaz eta erantzunkizuna batekin egiteko, hau da, udal gobernuak gaur-gaurko hemen gaudenok nahi ditugu gure proiektua bukatu bai, guztiak egin bai, baina baita ere erantzunkizun batekin, etorkizunera begira. Zer nolako aurrekontua ditugun? Irakurridan bezala diktamenean, ia 40.000 eurotako aurrekontu batzu ditugu. Iaz baino, 2022an izan ditugunak baino, 2 milioi gehiago. Honek esan nahi dau, 5% igo dela. Eta baita datu garrantzitsua dauzkagu, errekurtso garrantzitsuak, azkenengo 13 urtetako aurrekonturik altuena daukagu. Eta esaten abiena, udal gobernu honek uste dau, 2013an baita proiektatu ditugu, borobiltzen dauela, 2015an udal gobernu honetara sartu ginen, epoka bat, urte tarte bat, bukatzen dauela. Guazi garaia lanian urrengoko legealdira begira, eta nola ez, proiektu berritzaileak ere sartzen ditugu. Zeren eta hortan enbei ja lanian gaz. Eta ze hildo estrategiko dauzkagu. Besteak beste betik esaten dutena. Gu kostiente gara, dano kostiente gara hemen, gu herriaren zerbitzura gazela. Eta batez be, herritxarren bete beharrak eta zerbitzu bat ematzeko gazela, udaletxeak herritxarrei arrasatearrei zerbitzu batzuk ematen ditu, eta jarraituko ditugu ematen. Ez bakarrik gizarte zerbitzuetatik ematen diren diru laguntzak eta gehien behar duten pertsonen albuan jarraituko dugu egoten, noski baietz. Baina sail ezberdinetatik, sail guztietatik arrasatearren alde lan itzen dugu. Proiektu ezberdin askotatik itzen dugu arrasatearren bizitza hobetzeko alde. Zertan dago ardaztuta? Bai, ardaztuta dago zerbitzu horiek ematen jarraitzera, behar gehien daukaten pertsone horien alboan egotera, eta nola ez, baita dauzkagu, ardaztuta dago baita ere, orain daukagun beste proiektu garrantzitsu bat, irisgarritasunaren alde, auzoak hobetzearen alde, eta besteak beste hor daukagu Santa Teresa auzoko berroneratzea, etxe txikitako berroneratzea, eta hainbat proiektu. Eta nola ez, legealdi honetan azkenengo urte hauetan, proiektatzen ari garen etorkizuneko arrasaterentzako kirol azpiegituren mapa hori. Badakitatzo batzordean azaldu zala proiektua, azkenengo urtetan egon garena da etxeko lanak egiten, barruko lan egiten. Baina ja pres gauz lan guzti hori aurkezteko. Eta 2023an horrekin buru belarri sartuko gara baita ere. Aurrekontuen inguruko hainbat pintzela da. Egisa da esan duten bezala, sarrerak ditugu, sarrera dauzkagu 40 errekurtsoak ditugu, hobeto esan da, sarrerak baino errekurtsoa ditugu, 40 milioi euro. Egia da, sarreretan, azkenengo urtetan ere, sarrerak igotzen joan direla, baina gastuak baita ere. Lehen esan duten bezala, bai hornidura gastuak, zerbitzuen kontratuen kostuak,
pertsonal kostuak guzti horiek igotzen joan dira, baina esan dezakegu kostu guzti horiek, gastu guzti horiek aurre egiteko haina rekurtso ditugula. Eta gero baita beste gai garrantzitsu bat usteot lan hona egiten ari dela udaletxea orokorrean gai honetan, diru laguntzetan. Ondela 8 urte gu udal gobernu honetan sartu ginenean, Arrasateko udalak diru laguntzetan, ez dut esaten foru funtsetatik eta datozen diru sarreretan. Diru laguntzetatik 400.000 euro inguruko diru laguntza jasotzen genitxun, deialdi ezberdinetara aurkeztuaz. Gaur gaurkoz, 2022an ja jaso ditugu 2.800.000. Eta espero da baita 2000 urrengoko urtean baita gutxi gora bera 2.500.000 pasatxo lortuko direla. Hau da, deialdietara aurkezteko gaitasuna daukagu proiektuak dauzkagulako. Zeren eta proiektu gabe deialdietara ezin gazara aurkeztu. Beraz, horre lanean jarraituko dugu. Eta guzti hau posible da? Galdetulik edo zeinek. Eta nola da posible? Bai, posible da. Segatxi da posible. Posible da, esan dutena, kudeaketa ekonomiko ona itzen delako. Egia da, egiten den aurrikuspen sarrerekiko, lehen esaten duten bezala, zuhurtziaz egin ditugu. Urtean baita, genukan aurrikuspen batzuk foru funtsorekin, azkenia 1.000.000 bagaixa etorri da. Bai. Baina guzti hau ere posible da, udaletxe hau, zero zorre egoera batetan dauelako. Eta baita ere, udal gobernu hau saiatzen da, azkenengo 3 urte, eta 23rako, eta baita 22an, eta 21erako baita ere, ez dugula herritarrengan, ez dugu herritarrei zergak eta tasakigo, ez? Hau, eginda, herriari jasarpen ekonomiko handixau askatu barik. Zel guztiak gora errekurtsotan. Guztia gora irigintza izan ezik. Honek esan nahi dugu irigintzan ez duela gauzondirik ingo? Ez. Irigintzak ia 4 milioi eurotako aurrekontua dauka. Gertatzen dana da, etxeetan eta edozein lekutan egiten dugun bezala, hau da, orain arte, irigintzatik proiektu asko aurrera tara diez, igogailuak azigin makatxenan aurreko legaldixan, Erguinen, Onga Santa Teresan, Eko Bulebar Berrixa, sare bidegorri berrixak, indiezenak proiektu guztiak egin dira, baina egia da, irigintzako etxeko lanak eta proiektuak, baina dauzkagula oso enkaminatuta bukatzear, eta orain, dauzkagun arrautzak beste saski batzutan jarri ditugula. Baina bai esan dezakegu irigintza, ia 4 milioi eurotako aurrekontuarekin dauzkagula proiektu garrantzitsuak. Santa Marinako igoiluak amaitzeko 1.100.000 euro. San Francisco Musakola Eko Bulebarra, hau da, bidegorri sareakin jarraitzeko beste partida garrantzitsu bat. Hasiko gara Gorostizako igogailu sistemarekin, proiektua egitzeko beste partida bat sortu dugu. Eta baita ere mugirkortasun planaren berrikuspenarekin hasiko gara, orain dela 5 urte eginiko plana gauzatzear, ja, berria egiteari ekingo diogu besteak beste. Eta hori irigintzari dagokionez, beste zel guztietan esan duten bezala, aurrekontuak guztietan gora ingo dau. Errekurtso gehiago izango ditugu. Eta presgaz, errekurtso horiek eraginkorrean erabiltzeko. Proiektu berrixekin. Lan inez. Garapen komunitarioan ongizarte zerbitzuak hor sartzen dira. Besteak beste, saio honetan 6,6ko igoera egongo da. 4 milioi pasata. Saio honetatik, betik gizarte kohesia bermatu nahi dugu, laguntza eta programa sozial oro mantenduz, eta betik esaten duguna, beharra izan ezkero, betik gazpres horiek handitzeko. Beti ere udaletxearen eskuminaren baitzan, beti ere. Hori alako gure lana, askotan egia da gizarte zerbitzutan, gauzka asko, hauin, Andrea, zure begiratzen dizut, zagian hortik etorriko da baita gero zure argudioak eta zure argumentazioak, eta askotan gertatzen da, demagogia pixka batekin, ez daki demagogia da nitza, ez dut esaten zugatik, hauin Andrea, esaten dut orokorrean hitz egiten dela, ez jakintasunetik askotan, ze udalari eskatzen zaio, erantzuteko zerbitzu askori ez direna gure eskumenak. Ez direla aldundiaren eskumenak, jaurlaritzaren eskumenak, eta askotan, noski gustatuko litzaigukela heltzea
edo zer gauza egitera, edo zen, baina ez da posible izaten. Udalak dauzkagulako gure markoa, dauzkagulako gure kompetentziak, eta hori zin dugu saltatu. Agian legebiltzarrean lege aldatuko balitz, eta guri eskumena emango baligute, baingo genuke, baina beti dana ez da izaten posible. Baina beharra eta udaletik egin ahaldan dana egingo da. Baina bai berritasunekin gatoz. Legaldi honetan izan genuen eguneko arreta zerbitzua martxan jarriko genula, abaroan bezala zautu duena betik, eta hor ja urtea hasieran jarriko da martxan, gari bai baten, atartea izeneko eguneko arreta zerbitzuakin. Eta beste bigarren programa bat, eko programa, uste dut honetaz ere hitz egin dela, ziurrenik batzordean dela programa bat, uste dugu oso interesgarrixa, non San Juan de Dios ospitalarekin, Arrasateko ikastetxe eskola ezberdinekin, 5. eta 6. mailako neskamutikuekin, itxen dugu pizkat, menpekotasunaren inguruko proiektu bada, ez bakarri droga menpekotasuna, baizik eta menpekotasuna orokorrian, eta gure gaztia daukien jarrerak era egoki baten kudeatzeko laguntzen dauen proiektu, benetan oso ona. Obra eta zerbitzu zaila, ez todan eta zitzein bier, lasai. Obra eta zerbitzu zaietaz, bai pintzelada bat, batez be, dalako udaleko aurrekonturik altuena daukan zaiak. Ixa 14 milioi eurotako aurrekontu oso potentea dauka. Normala da, egia da, horretatik, obra zerbitzu mantenuta osoak, sail horretatik bideratzen dira zerbitzuak ematera, gure auzoak ondo mantentzera, hor dauzkagu gaur onartu dugun bezala lorategi mantenurako kontratua, eta hor dauzkagu zerbitzu asko herritarraren herrisa hobetzeko eta herritarrei zerbitzu onak emateko. Baina besteak beste baita, saienotatik Santa Teresa eta Donestebe portuko bergaitze proiektuak gauzatu alizateko milioi bateko partida sarri da. Eta baita jarraituko dugu, aurrei begira, bai aurreko legaldian eta legealdi honetan baita ere, aurretako parke ezberdinak berrizten, besteak beste aprendiz eskaleko parkea estaltzeko 1.000 euro, Santa Barbaran natur jolas parke bat egiteko, aurrekoan izan genitxun hemen guraso elkarte bat, pixkat horrelako parkeak eskatzera, eta guk konpromiso hartu genuen Santa Barbarako parkea natur parke bat izango zala, Oben Errekako parkea berrizteko beste partida bat, eta beste apunte bezala Musako lauzoan ere aterpe bat jartzeko beste partida bat, baita izan dela Musako lanbetik egondan eskarietako bat. Eta igoerarik altuena, honek ez da nahi esan zai horre daukola partidarik haundixena, baina igoera haundixena bai aurten 2023ko doia kiroletara. Lehen esan dugu bezala kiroletara 3 milioi eurotako aurrekontua, 3 milioi pasatxo. Esan dugu bezala azkenengo urtetan Arrasateko kirol azpiegituren plana gauzatzari ekingo diogu, hor bai egingo diogu sustapena emango diogu gaioni emango diogu velocidad de crucero, esaten dana. Eta bai portudia bat sortzen dugu hor datorren urtean Iturripiko kiroldegia berrizteko proiektua egiteko, eta obrak esleitu alizateko 23an hasiko gara horrekin jota fuego lanian. Beste gai korrikalari izan dako atletismo munduan dabitzen dako beste eskaera, bebai azkenengo urtetan Mojategiko atletismoko pista aldatzeko beste partida garrantzitsu bat, uharkapen eta argisak jartzeko beste 50.000 euro. Bukatzeko, baita jarraitzuko dugu azkenengo urtetan ja bagabitze kemin ezberdina bultzatzen Arrasaten transizio energetikoa bultzatzeko, ja dagoeneko 60% gainditu dugu argiteria publikoa ja LED daukaguneko 60 baino gehiago, jarraitzuko dugu apostu horretan, hortan pausuak ematen, ekiola proiektuarekin aurrera jarraitzuko dugu, izango ditugu hor proiektu ezberdinak urri ezako betzo kontrolatzeko eta komuntsumoa jaisten laguntzeko proiektu batetan sartuko gara. Kotxe elektrikoentzako karga puntuekin ere hasiko gara eta lehenengoko puntu bat esarriko dugu erdigunean. Ugarkapen plaka fotovoltaikoak jarriko dira. Hainbat proiektu besta ez haitxustete luze joan naiz, baina bai bukatzeko, bai esan nahi nuena zan, zel guztiak puntuz puntu besta ez daukagu denbora hemen guztiak dira garrantzitsu.
guk jarraituko dugu etorkizuneko arrasateren alde lan eitzen, nahi degulako arrasate euskaldun bat, aurrere euskaltegi publikoakin eginda nik uste dut azken urtetan egin eskuartzerik handixena eta horre euskaltegi publikoari bultzada izugarri xamondo jatzoin kulturaten egonik, kulturola, berdintasunean lanean jarraitzuko dugu, emakume txokoak hortik egiten dan, sentsibilizazioa, lana, ekintza, gainera datorren urtean 20. urte hurrena beteko du emakume txokoak, eta horrere egingo dugu programazio garrantzitsu bat eta berezi bat lan guzti hori gehiago azalarazteko, eta bizikidetzaren alde lanean jarraitzuko dugu, parte hartzea sustatuz, merkatarien alde, gure herrixan alde, azken finean, arrasate etorkizuneko, arrasate hobeago baten alde, eta arrasate arren guztien alde lan egitzen. Mila esker. Bez interbentziorik, Maider? Bale, atzaldeon danoi, menazo azken plenora, etorrizarien noi, eskerrak, oso pozik, itxiostazu zure interbentzioak inanuzka, asko gustau jat, ze oso ondo deskribatu duzu EAJaren eredua zein dan. Argi daun nun nipintzen dozuen arrautzak, oso ondo deskribatu dozu nun, adibidez esaten dozunien, euskararen alde lan itxen dozuenien, ipinidotza zuela euskaltegiari leku berri bat. Ondo. Euskararen alde egiten dozu lan, bere leku berri bat ipintzen. Behar zuen, bai, baina hori da indan bakarra, leku bat jarri. Berdintasunean, begira barkatuan ez dutut onartuko esatia lan itxen dozuela eta ematuko umetxokoan ondion gutxi hau, jakinaren gainean, daukien problemia euren lekuarekin, eta ez dozuenien ezerrein azkenengo 4 urtietan. Gehienez behin indarkeria matxistaren kontrako 2. plana onartu da. Baina egonda ezerezean berdintasuna zuen gobernuan, azkenengo 4 urtietan. 4 urtietan ez bakarriko inguen. Eta merkataritzan, besteak beste, ez da egin ezer. Eta ikustia besterik ez dau, ez dala inolako partxerik jartzen, edo ez dala inolako baliabiderik jartzen, merkataritza herri honetan bultzatzeko egiten dana da diru emun, beste eragile batzuei, areik egiteko guri dagokigun lana. Guri etxe honetan dagokigun lana, diru ipintzen dozu emai gainean eta beste batzuk eitzen dituzte. Esan dozu zuen aurrekontuak diela ausartak eta ambiziosuak. Eta ausardia eta ambizio hori pentsetan hauen izen bizala sozialian, gai sozialetan. Gizarteari, edo herritarrei bere bizitza hobetzeko esan dozu, ez da? Eman dozun adibide bakarrak izan die, eko programa lehen bauela, eta iturbide egoitzako arreta, lehen, iturbide egoitzan jarriko dela lehen arreta barkatu egoneko zentrua. Hori da indosuen bakarra, azkenengo 4 urtietan, sozialki, ez zara izan kapasa deskribatzeko benetan aurrekontu hauek gizarteari eta herritarrei begira dauzenik. Pasatu dugu pandemia bat, daukogu egoerak eta krisi anitzak momentu honetan mai gainean, eta esaten dozu ausardia erabili dozuela eta ambiziosuak izan zariela, ez daukogu zer oso horre, daukogu 5 milioiko soberakina. 5 milioiko soberakina eta ez dago aurrekontu honetan ezer, inolako proiekturik jendia zuzenian laguntzeko eta egoera aztertzeko bez. Aztertzeko bez. Azokaren inguruan ez da ezer egin. Beba izan zuen proiektu bat. Zuen 2 proiektu izarrak, barkatuko estazu, baina gogaitxuta gauzela entzuten. Tardatu zuen 8 urte eraikitzen. Zuen proiektu izarra beba izan zan kiroldegia. Eta kiroldegian ez dozuela urtetan ezer egin. Eta orain, presiakatak korrika, atara behar dozue proiektu bat iturriperako, eta zertzela datxo batzuk kiroldegian, hain gaixorik euen kiroldegi horretan. Ez dozue ezer egin kirolaren inguruan. Orduan, ez esan, ausarretak zariela eta lana ondo itzen dozuela, zaitik, azkenengo 4 urtietan indozue 2 eraikin, zuek deitzauta zuen Eko Bulebarra azkenien guztiz aldatu zala gure eskariengatik,
parkiak bai, ointxe naturparke bat, egon zariela 4 urte guri esaten naturparkeak ez, baina azkenian eskerrak herritxarrak eskatu dutzuela, eta azkenengo momentuan onartu duzuela, eta gauza bat asko gustatu jaten zundotutenean, bihar izan eskero, ipiniko dirua. Gentia bihar badau ipiniko dirua, ez da behar izan eskero, ezki ipinin biozu dirua. Aurrekontuak izan behar dira gure ustez, gizarteari eta herritarren beharrei erantzuten dienak. Eta horregatik esatutut asko gustatu jatela zure interbentzioa, zaitik oso argi gelditu da, arrautzak ipintzen dozuela hirigintzan. Hirigintzan eta obra zerbitzuetan. Eta orduan, deskribapen horrekin, osa gutxi daukogu guk esateko, bakarrik gure eredua ez dala hori. Ez dala hori, eta horregatik guk, 39 emendakin aurkeztu dizuegu, horreitxatik onartu dien bakarrak izan dienak obra eta zerbitzuekin edo iragintzakin zerikusia zeukatenak. Sozialak izan dienak, edo gizartean, edo giza baliabidei atentzioa ipintzen dotzienak, bat berabez. Bat berabez. Eta horregaitik guk aurrekontu hauei ezin dotzau baietza eman. Zaiti daukogu udal bat, daukona 5 milioi soberan, eta daukogu jendia gaizki pasatzen, ezin dauela ordaindu bere etxeko fakturak, eta ez dozu egin ezer, eta aurrekontu horrek ez dau islatzen ezer, hori, egoera hori irauliko dauenik. Orduan, guzti hau esan da, gureko nauke, gutxi gora bera esatia zein izan dan, guk aurrekontu hauei planteatu izan dut zauen proposamenak eta 6 ikuspuntutik egin duen EH Bilduk aurten azkenengo urte honetan bere ekarpenak. Guk erantzukizunez jolkatu dugu, ondo ikasi ditugu eta ondo aztertu ditugu aurrekontuak, esan gehike jarrera eraikitzaile auki dugula, baina balorazioa egiterako orduan, guk EH Bilduren izenean, esan genezake udalak aurkeztu dituen aurrekontu hauek diela motelak, edukietan oso eskasak, ambiziorik gabekoak, eta ez dira gizarte eta herri bezala dauzkagun erronkei erantzuten. Ez dira erantzuten momentu honetan arrasatek daukon erronkei. Esan dozu, etorkizuneko arrasate eraikitzen ari zariela, baina guk gaur egun, momentu honetan, ez dakigu ze etorkizuneko arrasate nahi dozuen. Eta ez da gura balizioa desatia arrasate euskaldun bat nahi dozuela, ez dozuen nien sartu, ez dozuelen nini, SR, euskaldaren inguruan eskarriko laburtetan. Orduan, demagogia erabiltzen dozu, hitz hori erabiltzen dozu, eta gero zuri entzuten dotzuten nien esaten dut, baina benetan sinisten dozu esaten dozuna. Ez dakigu ze etorkizuneko arrasaten nahi dozuen, badakigu obrak guztetak jatzuela, asko. Guri bebai, ez pentsau. Guri bebai. Hombre, Ibon, etzazte telefonuaz. Bueno, hau esan da, dokumentua jasondoren, gure ekarpenak aurkeztu dizkiogu gal gobernuari batetik aurrekontu proposamena onartzeko, eta beste alde batetik arrasatearrok ditugun beharrai erantzuteko. Orduan, gure proposamenak 5 zutabetan banatu dira. Lehenengoko zutabea ekonomia. Bigarrena, herri zaintza, edo herri hobe bat. Hirugarrena, transizio energetikoa eta ekologia. Laugarrena, kultura eta euskera. Eta bosgarrena, ongizatea, justizia soziala eta berdintasuna. Justizia soziala ez dut entzun inoiz, hitzori, inoiz. Zutabia horreitako 5etatik bi gaietan, bai transizio energetikoan eta bai ongizatea, justizia soziala eta berdintasunean jarri ditugu proposamen gehienak. Hori dalako gure eredua, momentu honetan. Transizio energetikoa, ongizatea, justizia soziala eta berdintasuna. Hor dauz gure arrautzak. Hor dauzu eta guren arteko ezberdintasuna. Aurrekontuak egiterakoan bizi dugun kontestu politikoa eta sozioekonomikoa kontutan hartu ditugu. Proposamen guztietan. Eta hori falta handi bat somatu dugu zuen aurrekontuetan. Zuen aurrekontuak eramaten ditu zuen dela 3 urteetara eta onargarriak izango zien bebai. Ez duzu kontutan hartu ze egoera sozioekonomikoan gauzen, ze krisian gauden, aurrekonte horrek ez dau islatzen baliabiderik krisi horri aurre egiteko. Ez dukorakoan bizinorik gure ustez. Bereziki, esan gauen bezala 2 zutabe horreitan oinarritzen die. Eta ontsa gureko neuke esan,
zein izan den bision arteko negoziazio prozedura. Eskerrak emoten dotzuegu, aukera eman diguzuelako zuekin hitz egiteko, pena eman duzku, gure ikuspuntua eta gure proposamenak inolako isladarik ez eukitzea ez daukielako zuen aurrekontuetan, pena da, zetik gu baik herriaren ordezkaria gara eta gureko geuke gure zuen aurrekontuetan gure ekimenak egotia, egia da gure ekimen asko oposiziotik azkenian zuek onartu, ez onartuta lortu ditugula herrian txertatzea, batzuk hitz egin die, ez naz hortan sartuko, eta orduan esan bezala guk aurkeztu genizuen 39 proposamen. 2 baldintza jarri zenuten. Bat, egingarriak izatea, eta hurrengo gobernua ez baldintzatzea. Kuriosua da, zaitik zuk hitz egin duzu kirolaren inguruan, eta itxuraz baldintzapen bat hor badago, baina guk egin ditugun 39 die egingarriak, eta ez daue hurrengo gobernua baldintzatzen. Baina bai ekartzen dituzte berrikuntzak, eta bai dira proiektu berriak. Ez dausenaren jarraipena, orain arte egin dena, baizik eta proiektu berriak. Ze gure herriak eskatzen dau, beste herri guztiak bezala, bere, ezaugarriak dituen heinean, eskatzen dau proiektu berriak itxia in situ guretako. Eta horren falta hundixa somatzen dugu guk zuen gobernantzan. Aplikatzen diren proiektuak dira Eusko Jaurlaritzatik edo diputaziotik datozenak. Baina bertan egin dienak oso eskasak izan dira, ez baldin bada izan, 0. Eta horregatik guk 39 proposamen honetan berrikuntza asko sartu nahi izan ditugu. 39 honetatik 7 onartu dituzue. 7 horrik danak izan dira, esan dagoen esaton dauten bezala, obra eta zerbitzuak edo hirigintzakoak. Beste guztiak, sozialak dienak eta herritxarren bizitza hobetzeko balio dutenak ez dozue onartu bat bera bez. Bat bera bez. Eta horregatik emendakin partzialak sartzeko beharrien ikusi gara. Eta gureko gauke herrixari erakustia zeintzuk izan dien gure proiektuak, zeintzuk izan dien gure 39 proiektuak, eta bozkatu daigun hemen momentu honetan zeintzuk dien banan-banan. Ze uste dugu oso interesgarriak diela, egingarriak diela, eta gure etorkizuneko arrasate eraikitzen dauenak. Guk badakigu ze etorkizuneko arrasate gure duen. Justizia soziala daukon arrasate bat, berdintasunean lana egiten duen herri bat, proiektuak bere biziko garrantzia hartzen dauenak herrian bertan, merkataritza sustatuko dauen proiektuak, gazteak kontutan izango dituen aurrekontuak, eta proiektuak, eta herria, eta ez bakarrik hirigintzan oinarritzen dan aurrekontu bat. Esan duzu, gizarte zerbitzuetan 6% igo dela. Hombre, bizitzia behigo da. Hori baino askoz begeixau. Esan duzu bebai, diru laguntzetan, oindala 8 urte 200.000 euro gaztetan ziela. Astu itxegatzu beti datu bat. Guk ezin gauen gazta hau. Oindala 8 urte EH Bildu sartu zeanean, ona, ezin gauen gazta hau. Diru laguntzetan zauen muga bat. Zezuk naiz eta gura izan, 200.000 eurotatik gora, joatia, Espainiako legidiak ez duzku izten. Zoritxarrez. Independentziak izango bagina, esan gertatuko, baina bueno. Orduan, pasatuko naz, irakurtzera, zatinik irakurri dut, ez da, Ana? Banan, ez da? Orain, edo gero? Bale. Orduan, eskerrik asko danoi, eta hori esan. Norbait ez gehiago interbentziorik, Eba? Bai, udal aurrekontuak eta ordenantza fiskalak udal gobernuak politika egiteko daukan tresnarik boteretsuena dira. Ordenantza fiskalekin dirua jaso eta aurrekontuetan urteko gastuak gehi proiektu politikoak definitzen dira. Gobernuaren aurrekontu proposamena gobernuko alderdien norabide politikoa definitzen dute. Eta letra handiz esan dezaket Podemos Arrasate udal taldeak ez duela aurrekontu honekin bat egiten. Anuskak eman dituen datuen arira, demagogiare aipatu dozu, esan dozu gizarte zerbitzuetan 6,6ko igoera egon dela. Baina ez duzuena esan da gizarte zerbitzuetan dagoen aurrekontu osoaren 16% bakarrik dela. Eta ez bakarrik gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak gehi berdintasuna, gehi enplegua, gehi hezkuntza. Aipatu duzu ere berdintasuna. Aipatu dituzu proiektuak eta zuen apostu politikoak, komila tartean.
Berdintasuna aurrekontu osoaren 0,78 da. Ez da heltzen 100%. Hirigintza, obra zerbitzuak eta segurtasuna batzordeak dauzkaten aurrekontuak batzen baditugu aurrekontu osoaren 0,53 ateratzen zaigu. Baina berriz, berdintasuna, enplegua, hezkuntza eta gizarte zerbitzuak batzen baditugu ez da heltzen 100%. Hirigintza eta osmara 17 milioi bideratzen dituzue. Gizarte zerbitzuak, berdintasuna, enplegua eta hezkuntzara 6 milioi. Bikoitza, obra zerbitzuetara eta hirigintzara. Esan duzu ere, aipatu duzu eskumenak aitzaki bezala, baina aipatu behar dut, COVID garaian emandako laguntzak bueltatzeko eskatzen zaudetela oraindik, eta hau ez da udal eskumena? Galdera hori luzatzen dut. Eta besterik gabe, hau guztiagatik aurka bozkatuko du. Maiaritz. Bai, atxaldeon guztioi. Estos presupuestos son expansivos, son anticrisis, tratan de compensar las circunstancias adversas tales como la pandemia y la subida del IPC, es decir, inflación. Subida de precios de los alimentos y productos básicos agravada por la guerra de Ucrania que afectan a los ciudadanos y las empresas. Estos presupuestos son buenos para la rehabilitación integral del barrio de Santa Teresa, para mejoras en las infraestructuras deportivas, para mejorar los servicios directos a la ciudadanía de Arrasate, como son las luminarias, para dar seguridad en los pasos de peatones, continuar con el asfaltado de las calles, limpieza y mantenimiento de mobiliario urbano y jardines. Presupuestos para ofrecer servicios como lograr empoderar a las mujeres, luchar contra la violencia de género e ideología machista. En definitiva, estos presupuestos son la expresión del acuerdo del equipo de gobierno para resolver y mejorar el bienestar de los ciudadanos. Y por eso nuestro voto será favorable. Orain, EH Bildu taldeak emendakinak aurkeztu ditu, eta orduan emendakinak irakurtzera pasatuko da, taldia bera, eta taldiak berak beskatu dugu emendakinak banan-banan bozkatzeko. Bale, esan duten bezala, 5 zutabetan oinarritu duienez gure proposamenak, hasiko naz lehengoakin, edala ekonomia saila, edo ekonomiaren zatia, eta lehenena izango da, merkataritza berraktibatzeko plana, partida sortzea. Herriko merkataritza plan badago 2017koa, ez da inungo momentuan aplikatu, ez da ejekutatu, gelditu da hor kajoi baten ez dakigu, zerraitik, eta eskatzen diogu, gobernuari edo proposamen bezala, herriko auzo ezberdinetan merkataritza sufritzen ari dan krisiari aurre egiteko beharrezkoa ikusten dugula, berau berraktibatzea eta biziberritzeko plan estrategiko bat garatzea. Aldezarrean eta auzoetan baita. 30.000 euroko partida izango duena, merkataritza berraktibatzeko plana. Interbentzioak? Anduska? Bai, nik lehen Maider aurretik egon gara eta adierazi dotzu bai, behin bakarrik goberba, zuen emendakinen inguruan, eta izan dugu negoziaketaren inguruan, bakarrik interbentzio bat egingot, eta gero ja ez dotit geixau hitz egingo beste emendakin guztietan. Lehenengo bai, eskerrak eman etxe bilduri. Eskerrak eman etxe bilduri, egisa da zuekin jako lana, nire ekarri dote zuekarin jako lana, egisa da lan haundixi izan da. Indo zuen proposamenak beraien partide ekonomikoakin, arrazoituaz, eta benetan eskertzekoa izan da, eta hori publikoki adierazten nahi dugu, EAJaren eta udal gobernuaren izenien eskerrak bilduri egindako lanagatik. Egia da bildu ginela, negoziaketa bat izategu, egia da zuk aipatu duzun bezala guk 39 punto guzti hauetatik guztiak serioski aztertu ditugu, danak, banaka, eta zuk esaten duzun bezala guk egingarritzat
zuhurtziaren baitxan. Eta esaten duzun bezala ez, konprometitzeko etorkizuneko aurrekontuak, eta baita ere, izan da serioak gure proiektuekin. Egia da, udal gobernu honek guk proiektu dauzkagu mai gainean, izan ditugu legealdi honetan eta horreko legealdi xan. Orduan baita, egin dugu azterketa hori, hausnarketa hori, guzti hau kontutan izanik. Eta horregatik, guk baiezko eman genizun 7-8 beratzi egida batzuk guk ulertzen dugu egingarriak izan daitezela gaur-gaurkoz da 100 partida ezberdinetan, baina gisa da batzuk guretzako barri bezala, sartzeko bezala geundela. Eta horregin genuen aukeraketa bat, eta guk gure proposamena helarazi genizuen. Gutxi gora bera, ez dakit 200.000 eurotakoa egia da, gure surpresa izan zen, guk amendik aukeratu genitxuen, zuek pasatakoetatik. Eta gero zuen kontraproposta izan zen, guk aukeratutakoa zuenak, esan zen iguten ez, oiek ez, hori ditugu beste diru berdinakin, baina beste bederatzi, beste 10 izen bat ziren, eta hombre, horrek geratu ginen, hombre. Ulertzen dugu daukagula, guk horrela, guk egin genuen aukeraketa bat, gure zuhurtzia, arduratasuna, gure proiektua kontutan izan da. Eta bueno, ez da posible izan. Esan dudana, eskerrak emon, eta gero bai azkenengo gauza bat, eta zuek badakizue baita hemen kontu hartzaia dago, eta berak baita kontu hartzaiaren txostenare badaukagu, badakizue baita hauek ezingo liratezkela onartuak izan zeren, eta emendakinak egiterako orduan eta aurrekontuetan ezingo genitzuzke sartu bakarrik partidakin, non partida ekonomiko bat jartzen den, jarri behar da baita diru hori nundik etortzen den, nundik datorren, guk bai eman genizuen gure aukera batako bat, guk gure proposamenean, eta bueno, sin más, ez dakit hauek ezingo liratezke izan egingarri, ez zutelako beteko aurrekontu legea orekaren aldetik. Baina, bueno, puntualizazio bezala besterik ez da nadala, gure boska izango da guztietan ezezkoa, baina orain bakarrik hitz egingo dut eta mila esker. Eta bai, berretsi gure eskerrona Etxe Bilduri egindako lanagatik. Mila esker. Bez interbentzioak, bai Joana? Bai, holan, atzaldeon guztioi. Hemen honen arira pare bat gauza esatia. Kontu hartzailearen txostenaren arabera, nuskak esan daben bezala, pentsatzen dugu aldaketa horiek ezin direla baliotzat eman, orduan ez ditugu zuzenketa horien edukia eztabaidatuko, finantzaketarik ez dutelako. Beraz, ez dira baliozko zuzenketak eta gure bota puntu guztietan kontrakoa izango da. Eta eskerrik asko. Beste edik, baikepa? Ni gauzatxo bat, anuska, negoziaketa prozesuari buruzuk esan dozula, lehenengo ingenitula batzuk eta zuen markoa jarri zinutela, eta gu hoiek ez beste batzuk ez. Uste ez duzula ulertu zerdan negoziaketa prozesu bat. Zuek onartuetakoaz aparte, gure kontraproposamenean, guk beharrezkotzat ikusten genituenak sartu genitun, onartuetakoaz, aparte ez hoiek alde batera utzi eta beste batzuk eskatu, seriotasun pizkatxo bat, ez dakit negoziak eta maietan zelako esperientzia daukozun, baina imaginatzen dozu, ez dala ez, hauek orain ez eta bestiak ez, danak, ez bakarrik batzuk, hori nahi nuen zehaztea. Bai, Maider. Nik ustot eskusa badala ez daukola kabidarik kontu hartzailearen txostenaren arabera, hau negoziatu izan baldin bazan eta onartutzat hartzen baldin bazeueien 39 horreitatik 39ak edo beste batzuk kabidi aukiko zauen. Aurrekontu honetan, besteak beste bebai ez dakit ez ni ez naz kontu hartzailea, baina aurrekontua igo behio leike eta diru daukagu gordeta. Orduan nik uste dut eskusa bat dala, ez dokola enkaje teknikorik, noski ez dokola enkaje teknikoak ez dozulako nahi eukitzia. Baina hau ez da arazo tekniko bat. Hau da, guk daukogu proposamenak eta zuek boskatu ez teknikoki ezin delako egin. Ez dozuelako nahi. Eta hori negoziazioan gelditu da argi. Eta nahi dut herriak jakitzea, 39 horreitatik bakarrik onartu itxuzuela 7. Eta bestia izadotzia ezetz. Eta ezetz gainera arrazoi importante bategatik. Ez datorz, bat gure politika egiteko moduarekin.
Ez datoz bat gure hildo politikoarekin. Eta hori izan da, jaso dugun erantzuna. Eta hori da errealitatea, ez destaukola enkaje teknikorik. Boskatzera pasatuko gea? Eba, barkatu. Bai, guraldetik EH Bilduren emendakinak aztertu ditugu eta banan-banan boskatu behar direnez, banan-banan boskatuko dugu. Batzuk alde, beste batzuk abstentzioa, proposamenak aztertuta, ez? Eta besterik gabe. Bosketara pasatuko gara. Emendakinaren alde, emendakinaren aurka, abstentzioak. 11 ezezko eta 9 baiezko. Autokarabanentzako gune bat egitea. Honelako proiektu batek turismo jasangarria bultzatzen duelako, jendea herrira erakarriko duelako, eta honek ekonomian ere bere isla daukelako. Garrantzitsua iruditzen jaku. Kantitatea 100.000 euro. Interbentzioak. Bosketara pasatuko gara. Emendakinaren alde, emendakinaren aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Azoka berria berplanteatzeko proiektu bat, bagara proiektua mai gaineratu, eta bertatik proiektu berri bat eguneratua gauzatzea. Honetarako partida 40.000 euro. Ulertzen dugu lehen sektorea astuta dagoela, eta naiz eta euki partida bat zuen aurrekontuetan inoiz ez da ejekutatzen, orduan lehen sektorearentzat garrantzi berezia duen espazio bat izaten danez azoka, honen erreforma eta eraberritze proiektuak espazio anitza eta multidisciplinarra sortzeko aukera ematen digulako azoka berria, bagara proiektua egitea eta bertatik proiektu bat eguneratua egitea. Isiltasun apur bat publikoan, mesedez, Kepa eta Nabel. Kepa. Bajutxu hau, mesedez. Bai. Bajutxu hau. Interbentzioak. Bosketara pasatuko gara. Emendakinaren alde. Aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Ekonomia, kultura eta herrigintza jaiak eta bestelako ekintzak antolatzeko karpa bat erostea proposatzen dugu. Gaur egun, alokairu bidez egiten dan zerbitzu hau, guk bertan herrixan edo udalan eukitzia karpa hau. 15 bider 40 metrotko zabalerako karpa bat erostea, hainbat ekintza ekonomiko eta kulturaletarako. Partida hori izango litzake, 75.000 euro. Interbentzioak. Bosketa. Botoak alde. Boskak aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Bigarren zutabean, herriaren zaintza edo herri hobe bat. Lehengo, portaloia eraberritzako obrak, arrazoia ondare historikoa eta udako igatzeaz edo jauzizanez esati bat portaloikoa, vegetazioz beteta dago gainera, zuaitz txiki bat eta dana dauko, egoera honean mantentzeko lanak. Honetarako 80.000 euro egisa da. 80.000 euro portaloia eraberritzeko obrak. Interbentzioak. Bosketa, botoak alde, botoak aurka, abstentzioak. 11 ezezko, 8 baiezko eta abstentzio bat. Gai berrinakin jarraituz, ondare historikoa izanik eta ez egoera txarrean dagoen eraikina izanik, egoera honean mantentzeko, zerrajerako arkua eraberritzeko obrak. Partida hau, 80.000 euro. Interbentzioak. Bosketa, botoak alde, botoak aurka, abstentzioak. 11 ezezko, 8 baiezko eta abstentzio bat. Ondarearekin jarraituz eta ikusita Uribeko zubiaz gertatu zana, gure proposamena da, inventario bat sortzea, ondarea kuantifikatu, honen egoeraren gaineko azterketa egingo duena, eta hauen jabetza, zaintzak eta ardurak jasoko dituen txosten bat egitea. Baita ondarea babesteko, aholkuak jasotzea ere.
Horretarako partida 10.000 euro izango litzakie eta izango zen Arrasateko ondare historikoaren inventarioa egitea. Interbentzioak, botoak alde, botoak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale. Urrengoa izango litzake, herriko ondare historiko eta kulturala aurren artean APP baten bidez zabaltzeko proiektua gauzatzea. Partida honetarako 15.000 euroko kopuruarekin. Interbentzioak, botoak alde, botoak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bueno, hezkuntzarekin jarraituta, Arrasatek-esi proiektu parte hartzailea bere osotasunean, bere lan ildo guztiak jorratuz, garatzeko, berau Arrasatek-esi proiektuak, hezkuntza eta gazteria saiak batzen dituelako eta herriarentzako eta eragileentzako oso ona dalako, Arrasatek-esi proiektua babesteko partida bat berreskuratzea 20.000 euroko kopuruarekin. Botoak alde, botoak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale, behingoz eta laikotasunez gure herritarrak agurtzeko eskubidea daukagulako eta gure eskaera historiko bat izan dalako eta uste dugulako beharrezkoa dela. Uste dugu espazio duin bat eukibi dauela udalak, atonduta hiltzen diren pertsonak modu duin baten agurra emateko. Orduan hil eta zibilentzat espazio bat sortzeko proiektua egiteko partida eskatzen dugu 40.000 euroko kopuruarekin. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale, bizikleten eta mendi bizikleten gorakada handia egonda eta afizioa handia dauelako gure herrian, Arrasaten eta erabilera hau sustatzeko neurri ezinbestekoak direlako, bizikletak garbitzeko gune duinak egon behar direla uste dugu. Eta honetarako, bizikleta garbitzeko gunea sortzeko 5.000 euroko partida eskatzen dugu. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale, 3. zutabera pasatuko gara eta gaiak ero proiektuak izango dira, transizio energetikoa eta ekologia. Ezinbestekoa da lehenbailen neurriak hartzea energia alorrean, lehentasunezkoa baita energiaren murriztea, eta horretarako udal azpiegituren energia ohiturak ezagutu behar ditugu eta efizientzia energetikoa aztertu. Horregatik, azterketa honetan, udalaren esku dauden erankinen kontsumoa, hala nola kaleko argiztapena eta zerbitzuen azterketak egitea, energia xauketak identifikatzea eta energia modu eraginkorreta zentzudun baten erabiltzeko plan bat egitea. Herrian sortu daitezkeen energia iturri eta iturri berriak aztertzeko azterketa egitea. Hau da, Arrasateko energia kontsumoen azterketa eta efizientzia plan bat egitea. Eta honetarako 10.000 eurotako partida aurre ikusten genuen. Dugu. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale, transizio energetikoarekin jarraituta, krisi ekonomikoaren aurrean, herritarrei energiaren inguruko informazioa errazteko, informazio bulego bat martxan jartzea eskatzen diogu gobernuari eta gureko geuke proposamen hau aurrekontuetan egotea. Ulertzen dugulako besteak beste, gasa eta elektrizitatearen faktura eta kontsumoak ulertzeko informazioa behar dutela gure herritarrek. Eta tarifen eta konpainien migrazioetan lagunduko luketen teknikariez osatutako bulego bat izango litzakeena. Orduan, 20.000 eurotako partida, transizio energetikorako laguntza bulego bat sortzeko. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezezko eta 9 baiezko. Bale. Instalazio, bueno, badakitzue gure erronketako bat bidegorriak diela. Bidegorresaria osatzia, zuek hitza eman zozuen hemen zauiena ingo zuen zenutena, baina ondion nahiko berde dauena. Eta instalazio hauek, hori ez, kultura eskatzen duguna da, kulturaletik musakolara, bidegorri proiektua egitea. Ez Gipuzkoa etorbidetik, baizik eta ospitaletik. Hau da, kulturalatik musakola batuko dauen bidegorri bat. Eta horretarako proiektua gauzatzea, 40.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka.
11 ezezko eta 9 baiezko. Bale. Monjategi futbol eta errubiko zelaietan let argiztapena jartzeko proiektua bideratzea. Badakigu hemen gure partida oso altua dela, ulertzen dugu ledak jarrita 5 urtetan amortizatuta egongo litzakiela eskatzen gauen 500.000 euroak eta Next Generation fonduen bitartez egin daitekena. Eta ulertzen dugulako bertan udalak egiten duen kostea edo gastua oso altua dela. Orduan, monjategi futbol eta errutbiko zelaietan let argiztapena jartzeko proiektua bideratzea, Next Generation funtsen bitartez alba da, 500.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka, abstentzioak. Vale. Laugarren... 11 ezezko, 8 baiezko eta abstentzio bat. Bale. Orain laugarren zatira, kultura eta euskara, guretzako oso garrantzitsuak direnak, ulertzen dugu garrantzitsua dela eukitzia kultura sustatzen dan eraikin bat, baina EH Bildutik uste dugu hori ez dela nahikoa. Uste dugu sormen hori edo bertan dauen kreatibitate hori lantzeko eta bertan daude den kultur talde eragile eta ikasleen arteko sinergiak sortzeko ezinbestekoa dela dinamizatzaile baten figura. Dinamizazio honek kultur eragileen arteko elkarlana eta sorkuntza bideratuko du eta herriarentzako oso aberasgarria izango litzateke. Orduan, proiektua izango litzake kulturolako dinamizatzailearen figura sortzea kultur taldeen dinamizaziorako. Partida 20.000 euro. Boskak alde, boskak aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Berdin, Juan Arzamendi musika etxearekin, aprendizesekin, nun instalazio honek sorkuntza musikalera bideratuta dauenez, horretarako propioki sortutako bekaldi bat edo beka bat egotea proposatzen dugu. Hau da, Juan Arzamendi musika etxean garatuko den musikari lotutako sormen beka bat sortzea 15.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Bale, jatorrian iztasuna lantzeko orduan iruditzen zaigu garrantzitsua dela aizia hezkuntza eta hizkuntza lantzea aiziaren bidez. Egun eskolek eta hezkuntza ez formalak egiten duten lana sendotzera bideratukotako egitasmo bada. Eta izango litzake, etorri berri diren nerabeekin aizia bidez hezkuntza eta hizkuntza landu eta partekatzeko partida berri bat sortzea 30.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka. Bale, Segundo bat, barkatu bai. 11 ezezko eta 9 baiezko. Barkatu Ana, zienoia. Bale, euskararekin jarraituz, euskarako eskoizpena bultzatu nahi baldin bada, teknologia berriak dira arlo garrantzitsuenetariko bat, eta etorkizuneko iritzigileak euskaraz jardun daitezen, oraindik hasi behar gara alor hori lantzen. Orduan, gure proiektua izango litzake, nerabe eta gazteekin sare sozial, blog eta antzeko adierazpenetan euskarako ekoizpena bultzatzeko partida bat sortzea 15.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka. 11 ezezko eta 9 baiezko. Ai, itxago gogorra, gogorra etxegat ikustia zuei ez etza bota bostokatzen gauza batzuei. Arrasaten egindako azken etxe utzen azterketa 2012koa izanik, ordutik egoera asko aldatu da. Eta baita alokairua garestitu ere, herri honet... Barkatu, barkatu. Iztunak irabazi nahi baldin baditugu, euskara bultzatzeko ezinbestekoa da erdararen baldintza beretan jokatzea euskarak. Eta horretarako, helduen alfabetatzea doain eskaintzea proiektatzen dugu. Helduen euskara ikasketak doakotasunez gauzatzeko partida bat sortzea 30.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka. 11 ezezko eta 9. Bueno, behin eta berriro gertatu izan danez, azken urteetan nabarmendu da bai udalak antolamenduko ekimenetan, bai eragile eta auzotarrek egindako ekimenetan aulki eta maien beharra. Askotan, beste udal batzuei eskatu behar diegu bai aulkiak eta bai maiak gure bertako ekimenak
jaiak ero gure dana egiteko. Eta hau ez gertatu ez dadin, gure proiektua izango litzake mailak, aulkiak eta kaiolak erosteko partida bat sortzea 40.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bueno, kontutan izan da maila antzokia oso zaharkituta dauela, beharrezkoa dauka konponketa sakona, bai aulkiak, berogailu sistema, oholtza, ezetasunak eta abar. Eta horretarako maila antzokia konpontzeko partida 100.000 eurotara igotzea. boskak alde, boskak aurka, Bale, azkenengo zatira... 11 ezezko eta 9 baiezko. Pasakonaz azkenengo zatira, dala ongizatea, justizia soziala eta berdintasuna. Orain bai, Arrasaten egindako azken etxe utzen azterketa 2012koa izen da, ordutik egoera aldatu da asko, gure herrian izugarrizko arazoa daukagu alokairuakin, ez dauelako etxerik eta gainera dauzenak oso garestiak direlako, eta horretarako Arrasateko etxe utzen azterketa bat egitea proposatzen dugu 6.000 eurotan. boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bale, etxe bizitzetan irisgarritasuna bermatzeko diru partidak handitzea, oraindik gaur-gaurkoz etxe bizitza asko daukide irisgarritasun bermeri gabe. Eta horretarako etxeetan igogailuak jartzeko partida handitzea eskatzen dugu 50.000 eurotan. Eurotako partidaz. boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bale, hezkuntzan, Arrasateko eskoletako aurren artean, ekintza partekatuak bultzatzea ezinbestekoa iruditzen zaio EH Bilduri, herri ikuspegitik. Eta etorkizuneko Arrasate bat eraikitzeko. Uste dugu, egun ekintza gutxi egiten direla, partekatzen dituztenak ikastetxe ezberdinetako umeen jolasak eta ekimenak. Eta ikuspegi integral batetik, eskatzen dugu, edo gure proiektua izango litzateke Arrasateko eskoletako aurrak nahastu eta ekintza komunak eta partekatuak bultzatzeko partida bat sortzea 10.000 euroko kopuruarekin. boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bueno, berdintasunean sartuz, Andredetan egitasmoa berriz martxan jartzeko beharra ikusten dugu, gaur egun egunerokotasuna handia daukolako programa horrek, eta berau gauzatu dadin baliabideak jarri behar dituen ez udalak, Andredetan proiektua gauzatzeko partida berria sortzea eskatzen dugu 20.000 euroko kopuruarekin. boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bueno, guk uste dugu berdintasun politika bat benetan sinisten baldin badugu, berdintasun politiketan aurrera egiteko aurrekontuetan eta sail ezberdinetan, garapenaren genero ikuspegia txertatzea beharrezkoa da, beste udal batzuetan egiten dan bezala. Horretarako ebaluazio bat egitea eskatzen dugu, hurrengo proiektuarekin. Aurrekontuetan genero inpaktua ebaluatzen hasteko 20.000 euroko partida berri bat sortzea. boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Behin eta berriz eskatzen duguna, gai honen beharra ikusita eta garbi azalera hasi da azkenengo urteetan beharrezkoa dela gaiari eustea eta behin goz zerbait egitea, emakumetxokoaren leku aldatzea, ejekutatzea. ez da dirurik ez ezu ezazten, Maider? Txokaren leku aldatzea, ejekutatzea, proiektua egiteko ez dugu. Ez dauka diru partidarik. Jarri behar da derrigor, ez da beharrezkoa. Partidaren bat eukidi dago, ez? Aurrekontuan dauka bera isla, ez dakitzen bat da, momentu honetan. 20.000 euro. Boskak alde, boskak aurka, 11 ezezko eta 9 baiezko. Bai, gazteen arloan, uste dugu gazte lokalak oso topaleku garrantzitsuak direla nerabeentzat, droga prebentzio aktibitatetik aratago, uste dugu lanketa hezitzaile integral bat egin behar dela gazteriarekin. Eta horretarako, gazte lokaletan lanketa hezitzaile integrala egiteko, gauzatzeko partida berri bat sortzea 15.000 eurotako kopuruarekin. boskak alde, boskak aurka,
Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Bale, gaztetxokoko konservaziorako partida igotzea, 15.000 euro. Bozkak alde, bozkak aurka. Barkatu eba, ez zaitut ikusi abstentzioak. Bat. Bueno, gu gure herrixean badakigu astiak erabiltzen dituzten atarte, arkupe eta abarrak askotan sortzen dituztela bizilagunekin arazoak. Eta hau ekidite aldera eta beraiek leku egoki bat euki dezaten, eskatzen dugu arkupedun leku bat eukitzia beraiek. Eta horretarako aterpe bat gazteak aukera izan dezaten taldean kalean aterpe eta egoera duinetan egoteko, eskatzen dugu 35.000 euroko partida. Bozkak alde, bozkak aurka. Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Bueno, justizia sozialaren gaiaren inguruan, uste dugu, benetan herri duin bat eukitzen baldin badago, ezin dela egon inor kalian lo. Edo kalian, edo banketxetako kutxasainetan, edo herriko kantoietan, edo herriko lorategixetan. Eta horretarako, neguko aterpe egoki eta duin bat, egokitzeko partida berri bat sortzia eskatzen dugu 20.000 euroko kopuruarekin. Bozkak alde, bozkak aurka. Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Kale hezitzaileentzako materiala erostea 8.000 euroko kopuruarekin. Bozkak alde, bozkak aurka. Hamaika ezesko eta 9. Bueno, ez guk honi bai garrantzia ematen diogula danoi, baina gauza batzuei, aritzuk esan dozunaren arira, ez? Eta krisiak, bai pandemiak eta daukagun krisiak sortu duen arazo bat dalako, eta psikologia zerbitzua unibertsala dalako eta doaina izan beharko litzakelako Osakidetzak eskaintzen duen zerbitzua oso eskasa dalako, beste aldean, txanporaren beste aldean, psikologia zerbitzua pribatua dago, guztiegon eskura dagoen zerbitzu bat ez da. Jende asko dago ezin dauena presio horreik ordaindu, eta psikologo bat ezin dago jende guztiak arrasateako jende askok ezin dago ordaindu. Diru sarrera txikiak dituzten pertsonak psikologia zerbitzua izan dezaten diru laguntza partida bat sortzea eskatzen dugu. Konkretuki, nerabeen psikologia zerbitzuen beharrak ordaintzeko diru laguntzak, 30.000 euro. Botoak alde, botoak aurka. Hamaika ezesko eta 9 bai. Bueno, guk uste dugu herrian gertatzen diren bizikidetza gatazka ezberdinak, konpontzeko eta beraien artean akordioak lortu eta bizikidetza hobetzeko, gatazka konpontzeko bitartekaritza zerbitzu bat egon beharko litzakela. Barnetik egin daitekeen zerbitzu bat alako. Eskerrik asko. Diru partida ez dauka? Ez. Baina barneko zerbitzuak bekostua daukie. Zeo zerripini biko ezazue? Euro bat. Venga ba. Boskak alde. Boskak aurka. Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Bueno, herriko aurretan erabe guztiek izan behar dute eskolaz kanpoko heziketa jasotzeko aukera, askok beraien familien egoera ekonomikoa dela eta ezin dituzte beren intereseko afizio eta gaitxasuna garatu kurtzoan zehar, eta honen aurrean, eta udan baitxa, honen aurrean ulertzen dugu aurretan erabe guztiek izan beharko luketela musika, ingelera, dantza, antzerkia, kirola eta beste aktibitate batzuk egiteko aukera. Eta horretarako eskolaz kanpoko jarduetara joan ahal izateko diru laguntzak egotea eskatzen dugu 20.000 euroko partidarekin. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Bueno, prebentzio plan integrala gauzatzea, menpekotasunen prebentzio ekintzak eta horretarako 40.000 euroko partida. Boskak alde, boskak aurka. Hamaika ezesko eta 9 baiezko. Vale. Gaur egun Arrasateko udalak dauzkan larrialde etxeak ez dira nahikoak, beteta daude eta ondorioz ondoko herrietara bilatzen dituzte zerbitzuaren beharra duten pertsonak.
Hau uste dugu arrasaten ezin daikela gertatu, beharrezkoa ikusten dugu etorkizunean larrialde etxe gehiago egotea, herrian beharrei erantzuteko. Larrialde etxeen parkea handitzea eta partida bat sortzea 100.000 eurotan. Boskak alde, boskak aurka. Ezezko eta 9 baiezko. Bale, eta azkenik, dagoeneko proiektua egina dago, igazko aurrekontuetan negoziatu genuen, eta uste dugu komendi dela Iturbide Egoitzako kanpoaldeko espazioa berritzea eta gure nagusiek espazio duin bat eukitzea han parien eta ez oinen daukien oiotegi hori. Orduan, Iturbide Egoitzako kanpoaldeko espazio berria esekutatzea 20.000 euroko partidarekin. Boskak alde, boskak aurka. 11 ezezko eta 9. Behin emendakin guztiak aurkeztuta eta boskatuta, orain aurrekontu proposamena bera boskatzera pasatuko gara. Aurrekontu proposamenaren alde, aurrekontu proposamenaren aurka. 11 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da. 10. puntuan 2022ko lanpostuen zerrendaren 2. aldaketa puntuala. Udalbatzarrak 2021ko abenduaren 14an egindako bilkuran 2022ko urtealdirako udal honetako funtzionarioi eta lan kontratuko langilei erreserbatutako plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda hasiera batez onartu zituen. 2022ko apirilaren 12an hartutako akordioaren bidez lehenengo aldaketa puntuala onartu zen. 2022ko urriaren 25an eta azaroaren 10an izandako negoziazio mailaren bileran adostu zen 2022ko lanpostuen zerrenda hainbat aldaketa sartzea. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lehenena, puntualki aldatzea lanpostuen zerrenda. Bigarrena, zentzu berean egokitzea pertsonalaren plantilla organikoa. Hirugarrena, aldaketa hori argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Puntu honetan, interbentzio hori badago, ontzat ematen dugu, 11. puntuan 2023ko lanpostuen zerrenda onartzea. Apirilaren 2ko toki araubidearen oinarriak arautzen dituen 785 legearen 92 artikuluak xedatzen du, udal korporazioek egingo dituztela beren antolaketako lanpostu guztien zerrendak. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lehenena, onartzea 2023ko lanpostuen zerrenda, bigarrena, onartutako agiria gaon argitaratzea aurrekontuen laburpenarekin batera, eta haren ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Puntu honetan, interbentziorik, onartutzat ematen dugu. 12. puntuan, plantilla organikoa onartzea. Toki korporazioari dagokio aurrekontuen bidez plantilla organikoa onartzea urtero, zeinetan bilduko baititu funtzionarioi, lan kontratuko langilei eta behin-behineko langilei erreserbatutako plaza guztiak. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lehenena, 2023ko urtealdirako plantilla organikoa onartzea, karrerako funtzionarioi, langile kontratudun finkoei eta aldi baterakoei erreserbatutako lanpostu guztiak hartzen dituena. Bigarrena, gaur argitaratzea onartutako agiri hori. Eta ale bat bidaltzea Eusko Jaurlaritzareko dagokion sailera eta Gipuzkoako Foru Aldundira. Interbentzioak ez daude, onartutzat ematen dugu. 13. puntuan, praktikaldietako eta bitarteko udaltzainen ordainsariak egokitzea. Alkateak eta enpresa komiteak 2016ko uztailaren 6an sinatu zuten akordioa eta osoko bilkurak berretsi zuen 2016ko uztailaren 12an. Akordio hori zaharkituta gelditu da eta ez dator bat egungo egoerarekin. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Praktikaldietarako ordainsariak ezartzea. 2. Bitarteko funtzionarioen ordainsaria karrerako funtzionarioek dituztenekin berdinduko dira. Puntu honetan, interbentzioak ez, onartutzat ematen dugu. 14. puntuan, hainbat lanpostuen balorazioaren berrikuspenari buruzko proposamena. Udalak 2003ko maiatzaren 20an onartutako erabakian jasotako balorazioak berriro ikusteko prozedurari jarraituz, hainbat lanpostuen balorazioak berrikusi dira 2017-21 urteetan aurkeztutakoak.
Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honakoa proposatzen du. Bat, hainbat lanposturen balorazioak finkatzea. Bi, balorazio berriak indarrean sartuko dira eskabideak aurkezteko azken egunaren urrengo 4 hilabetearen lehen egunetik. Salbu baseko informazio eta izapidetzea agenteen balorazioak. Zeintzuk indarrean sartu ahal izateko dagokion barne promozioa gainditu beharko duten. 3. Ez onartzea, hainbat lanpostuetako titularrek egindako alegazioak edo errekurtsoak. Ez baitira ikusten beraietan lan edo gorabera berririk edo ez ezagunik. Eta ez da lehendik aitortuta zeuden balorazioen ondorioz, ateratako akats edo interpretaziorik ere. 4. Lanpostu bereko gainontzeko dotazio hauei onartutako balorazio berria aplikatuko zaie osoko bilkurak akordio hau hartzen duen egunaren urrengo hilabetetik hasita. 5. Balorazio berri horren ondorioz, egin beharreko ordainketa 89.303,75 eurokoa da. 2023ko aurrekontuaren kontura burrutuko dena. Horretarako nahiko zuzkidura dagoelarik. 6. Lanpostuen zerrendan jasotzea onartutako balorazioak eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Interbentzioak? Ez, onartutzat ematen dugu. 15. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea da eta hor dauzkazu ebazpenak. 16. puntuan, urriaren 31 dela eta gerra zibilaren eta diktaduraren biktimak oroitzeko eta omentzeko mozioa PSE udaltaldeak aurkezturikoa. Gorte nagusiek duela gutxi onartu zuten memoria demokratikoari buruzko 19/2022 legea. Lege horrek beste xedapen askoren artean, urriaren 31 estatu golpe militarraren, gerra zibilaren eta diktaduraren biktima guztiak oroitzeko eta omentzeko eguna izendatzea esartzen du. Arrastek udalak bat egiten du egiaren, justiziaren, erreparazioaren eta ez errepikatzeko bermeen nazioarteko zuzenbide humanitarioen printzipioekin. Memoria demokratikoari buruzko politika publikoetan nagusi izan behar dutenak. 1926ko uztailaren 18ko estatu kolpe militarrean, gerran eta diktaduran izandako giza eskubideen urraketak berriro ez errepikatzeko memoria bete beharrari laguntzen dio oroitzapen egun hori esartzeak. Horrela, gertaera traumatikoen, esanaiaren eta garrantziaren oroitzapena bizirik mantetzen laguntzen du, eta memoria kolektiboan gordetzen ditu gerraren hondamendiak eta totalitarismo mota guztiek eragindako gertakariak, baita biktimen duintasunaren erreparazioa ere, bai egungo herritarren artean, bai etorkizunekoen artean. Horregatik, Arrastek udalak honako hau erabaki du. 1. Urteoroko urriaren 31ko oroitzapenarekin bat egitea, estatu kolpe militarraren, gerra zibilaren eta diktaduraren biktima guztiak oroitzeko eta omentzeko egun gisa. 2. Urtero 2022tik aurrera bidezkotzat jotzen diren eta urriaren 31karako egokiak diren edapen egitaldi, jarduera edo ekintza guztiak prestatzea, estatu kolpe militarraren, gerra zibilaren eta diktaduraren biktima guztiak oroitzeko eta omentzeko egunerako. Interbentzioak? Aritz? Atxaldeon berriz ere. Desde el Partido Socialista de Arrasate, puesto que se ha aprobado esta ley con los votos de todos los representados en este ayuntamiento, PNV, Bildu, Podemos, PSE, Izquierda Unida y algunos más, pediríamos que aprobarais esta moción. Beste interbentziorik? Bai, Anuska? Bai, bueno, alderdi sozialistako kidei adierazi dizuegu aurretik ere, egia da Madrilen gure alderdiari baiezko eman ziola momentu honetan, baina, bueno, esan dizugu guk gure alderdiak Euskadin nahi duela gai hau berriz tratatu legebiltzarrean, eta beraz, tratatu arte legebiltzarrean guk orain ez diogu babesa emango. Besterik? Bozkatzera pasatuko gea. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Hamabost ezezko, 3 baiezko eta abstentzio bat. Ez da onartzen, eta azkeneko puntuan, 17. puntuan, galderantzunak. Galderantzuna daude, ez daude.
Eskerrik asko denoi, ondo pasa gabonak eta amaiera ematen dugu plenuari.